Haupa, Carlos, berriro ere aurten ere bizikleta martxan enbiogu, eta plana nolako helbidea, zein edia helburuak, gutxi gora bera kontatuko diguzu? Bai, bizikleta martxa izango da lehen Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduaren lehen bizikleta martxa izango da. Ekainaren 13-tikan 25 bitarte. 13 etapa izango dira, Donostian hasi eta Donostian buka. Euskal Herriko 5 lurralde pasako ditu, Hego Euskal Herriko 4 lurralde eta iparraldeko beste lurralde bat, hau da, Lapurdi hain zuzen ere. Los objetivos de la marcha son 3, principalmente una de ellas, complementar las pensiones a 1.080 euros, repartir los trabajos de cuidados y luego la defensa de los servicios públicos. Horiek dira helburuak eta esan da bezala 13 etapa izango dira, aigera lanean, ibilbidea osatzen eta gero ondoren finantzazio mailan ere lanean ari gara, boletoak aterako ditugu, 10.000 boleto, 2 eurotan, eta horrela pentsatzen dugu gastuak ordaintzera, hori da finantzazioari buruz. Y bueno, estamos completando el equipo de ciclistas, tenemos unos 23 fijos que vamos a hacer toda la vuelta, que completará más de casi 700 kilómetros y nada, estamos muy animados. Y bueno, pues estamos en contacto con todas las comisiones de los pueblos donde va a pasar la vuelta y nada, estamos muy animados y a tope, creo que será un éxito. Vale, mila esker, Carlos, da haber helburua lortzen dian. Mila esker, nik uste dut baietz, gure helburua da aktibatzea, herritarrak aktibatzea, den esan dudan 3 helburu horien inguruan, eta batez ere gutxieneko pentsioa 1.080 osatzea. Hori beharrezkoa da, eskumenak dituzte bai EAEko gobernuek eta Nafarrokoak, eta hortxe arituko gea jotake. Eta jendeari eskatzen diogu animatzeko eta parte hartzeko bertan. Mila esker. Vale. Hola, Carlos. Agur.